Bueno, eskerrik asko, Xabi, eskerrik asko danoi hona etortzeagatik, langileak aurkeztuko dizkizuet, pentsatzen dut ezagutzen dituzuela. Hasiko naiz Angelekin, Angel Lertxundi idazlea, gidoilaria, zutabegilea duela gutxira arte, abentura honetan sartu dituenak hauek denak, baditu zenbait Euskadi sari eta gainera arrazoi eta genero ezberdinengatik. Bere azken lana zu izan da edo tu izan da behar bada, ez? Bai. Tu izan da. Zuren euskarazko, barkatu, gaztelerazko itzulpena. Arkaitz Cano, idazlea, itzultzailea, gidoilaria, berak, aspaldi, ez hain aspaldi, pentsatu zuen 100 urte barru zelakoa izan zitekeen Euskal Herria edo Bilbo behintzat, egin zuen horrelako kontakizun labur bat, ez dakit ezagutzen duzuen, izozteko adina, Hobil izeneko Bilbo bat, hizkuntza uztarketa bat erabiliko zena, ingelesa eta euskeraren arteko uztarketa bat ni harritu ninduena, pentsatzen nuelako berak pentsatuko zuela uztarketa hori izango zela ingelesa eta gaztelera, baina ni izugarri poztu nintzen beste era batera ikusi zuelako. Arkaitz ere ezaguna da. Koro Navarro itzultzailea da, baita ere, Euskadi sariak ere baditu, saria baditu, badu. Itzuli izan ditu, idazle asko, Doris Lessing, Edgar Allan Poe, Mark Twain, Dylan Thomas, Steinbeck, hainbeste eta hainbat. Orain zer daukazu esku artean? Fabrikan nago. Fabrikan zaude, oso ondo. Danok daude fabrikan uste dut. Hauek ere bai, batez ere. Eta Xabier Olarra, bera ere itzultzailea, uste dut Euskadi saririk hurbilenena zurea dela, ez? Ulisesgatik. Bai, Bai, horregatik. Ulisesgatik, Ulises euskaratzeagatik eman zioten Euskadi saria, Igelako editorea da, Igelako sortzailea, eta liburu hau editatu egin duena. Beraz, gero ikusiko duzue liburua. Nik ez dakit, zuek ezagutzen duzue Stephen Hawking? Hau prestatzen ari nintzela, Stephen Hawkingekin topo egin dut. Zuk badakizu zer kontatuko dudan, ez? Berak ondo jarraitzen duelako. Nik ez dakit zergatik jarraitzen dudan gizon hau, baina jarraitzen dut. Eta alerta bat daukat jarrita gainera, ordenadorean. Stephen Hawking, berak zerbait esaten duenean, nire ordenadorean azaltzen da. Eta aste honetan uste dut izan dela, esan duela, lurra utzi behar dugula 100 urteren bueltan. Gure topea 100 urte direla. Ja ez dira 1000, 5000, ez, 100 urte dira. Hemen arazoa izango dela, gerra nuklearra, berotze efektua, aldaketa klimatikoa, superpopulazioa, en fin, arazo asko ditugu hemen lurrean. Eta orduan pentsatu dut Angelek zer egingo zuen, Stephen Hawkingen adierazpenak entzun izan balitu karta zuriari heldu baino lehen. Gertatzen dena da, lehendabiziko aldiz historian, ze gure zibilizazioaren historian, gertatzen da lehendabiziko aldiz orain, eta orain diodanean da, energia nuklearraren, baliabideak bidean jarri zirenetik, 100 urte barru eta lehenago ere, mundua guk ezagutzen dugun, planeta hau desagertzeko aukerak gero eta gero handiagoak direla, gero eta gehiago ari geralako horri bidea zabaltzen. Eta gertatzen dena da baita ere, gauza kontu jakina da, almazen nuklearretan gordetzen ari dan Suedian adibidez, eta azkeneko zerak, oraintxe hil berri den idazleak, suediarrak bere azkeneko liburuan hortaz mintzatzen da. Gure planeta hondatzeaz aparte, arrisku izugarri bat genukeela, baita ere, hurrengo glaziazioaren ondoren, hona bizitzera etorriko liratekeena, gero glaziazio horren ondoren sortuko litzateken bizitza posible ez izatea guk utzitako ondorioengatik. Eta hori dana, gertagarri da, guri esker. Eta gertagarri da oso epe laburrean gerta litekeen kontu bada. Ez dago beste apuratu beharrik, Nik uste hurrengo glaziazioa 25.000 urte barru hola tokatzen dela, orduan. Ba, bai, tokitan egongo gaitu. Orduan, ze gertatzen da, osea, hau dana diodanean, noski, aukera hori hor dago, baina euskeraren etorkizunarekin agonikoak baldin bagera, Eta beste hainbat kontuekin agonikoa baldin bagera, eta horrekin ere agoniko jartzen baldin bagera, puf, hobe da zurrutira dedikatzea eta hor konpon besterik ez egitea. Orduan, perspektiba horietan beti erlatibizatu egiten duzu edo gaira ekartzen duzu eta gai horretara mugatzen duzu kontu bat, ez? Eta hipotesi bat planteatzen dan bakoitzean, hipotesi horren inguruko guztiak biltzen hasten baldin bazera, ez da posible diskurtso bat eraikitzea. Orduan, bale, konforme, 100 urte barru ze izango da euskararekin, behar bada ezertxo ere ez, baina planteatu behar dugu zergatik gaur eguneko lana bideratzen laguntzen digulako. Eta hortaz, hausnartzen laguntzen digulako. Neri, normala dan bezala, 100 urte, nik ez dut ezagutuko hori, baina bai interesatzen zait perspektiba hori gaurko lanari aplikatzeko. Bueno, Stephen Hawking baino lehen, nik baneukan pentsatuta esaldi bat honekin hasteko, eta bueno, Stephen Hawkingena pasatuta, 100 urte barru ikusiko dugu zer egiten dugun, hemen baldin bagaude. Nik ez dakit, zuk oso argi daukazu ez zarela egongo, nik ez dakit. Bueno, joan den abenduko jardunaldi haietan, bueno, gauza asko esan ziran, liburu honek batzen ditu gehienak, behintzat hitzaldi nagusiak batzen ditu, eta Miguel Sáenz itzultzaileak esan zuen esaldi bat, bueno, esan zituen esaldi bi, ni apur bat, bueno, harrituta utzi ninduena eta uste dut, euskeraren mundutik kanpoko pertsona batek bakarrik esan letzakela. Esan zuen, gauza batez seguru nago ordea. Eta hura da euskal kultura ez dela hilko, eta batez ere itzulpenari eskerrak ez dela hilko. Eta gero, rematatzeko esan zuen, euskal idazle itzultzaile belaunaldi oso baten eskuetan dago etorkizuna. Bueno, hemendik hasiko gara, koro. Zer iruditzen zaizu? Ez da erantzukizun handiegia zuen bizkarpean uztea etorkizuna? Bueno, ez dakit zer esan. Neri egia esan, komentatu dizut lehen, Miguel Sáenz iruditzen zait, itzultzaile ikaragarria, ikaragarri ona, itzultzaile izatetik aparte irakurri izan ditut, igual kasualidadez, noizean behin, bere artikulu batzuk El Paisen tala, eta oso gauza politak irakurri dizkiot. Baina oraingo artikulu hau ez zait asko gustatu, ez zait asko gustatu, ez du ezer aportatzen, esaten du ze ona gean itzultzaileak eta ze polita dan itzulpena eta ze jatorra gean denak eta hau, aupa, ez? Bueno, hortarako ez genuen artikulu hori behar, bueno, exageratzen ari naiz, beti bezala. Baina iruditzen zait, gauza puntu zehatzagotara joan behar dugula, eh? Ze nahi, hombre, argi dago, euskal hizkuntza eduki nahi baldin badegola txukun xamarra, horrek suposatzen du literatura bat ere badagola, zer irakurria badagola hizkuntza horretan, eta orduan hor, sartzen dira idazleak eta sartzen dira itzultzaileak. Orduan hori nik uste dut ebidentea dala, eh? Eta, bueno, gero sartzen dira kopuru batzuk, eta sartzen dira kalidade batzuk. Esan nahi dut, ni hasiko naiz azpimarratzen esan nahi nuena. Eta da, iruditzen zaidala, eta etorkizunari begira, esan nahi pixka bat aitzaki bada, ezta? Baina esan duzun bezala laguntzen digu hemen pixka bat aklaratzen, eh? Eta gauzak argitzen eta zehazten. Orain arte igual euskalgintzan, eta batez ere administrazioak bultzatu duen euskalgintzan, ahalegin ikaragarria egin da, dirutza ikaragarria inbertitzen da, inbertitu da eta inbertitzen da, batzuentzat igual gutxiegi izango da, beste batzuetan gehiegi, hori ez dakit. Baina nik uste dut asko begiratu zaiola kantidadeari. Eta momentu hontan, igual hasi beharko dugula kantidadeari gutxiago begiratzen eta gehiago kalidadeari, eh? Iruditzen zait neri. Itzulpenean. Itzulpengintzari buruz ari zara edo Ari naiz generalian denaz. Hezkuntzatik hasita eta itzulpengintzaraino. Baina, bueno, mugatuko gea gure gaira, itzulpengintzara. Hemen ari gea, itzulpen literarioaz, uste dut, ezta? Bai. Idazleekin gaude eta itzulpen literarioaz ari gea. Baino, itzulpen literarioa, Bernardo Atxaga duela gutxi esan duen bezala, bazterreko gauza da. Korpus guztian, eta itzulpen osoa hartuta, korpus osoa hartuta. Da, bazter txiki txiki bat,. Anekdotikoa, nere ustez ere hala da. Bueno, anekdotikoa igual kendu egingo du, Bazterrekoa, kopuruari dagokionez, anekdotikoa zabaltasun eta korpus osoa hartuta, Guri dagokigunez fundamentala da, Eta beste batzuntzako ere bai, Uste galtzen ari naizela, ez, banator berriz. Itzulpen hori, itzulpen kopuru handi hortan, gauza asko gaizki egiten dira gaur egun. Eta gauza batzuk egiten dira oso, oso gaizki, Eta nahikoa da kalera atera eta begiratzea, Edozein kartel, edozein tokitan, edozein momentutan gaizki dago, Orduan, bueno, gu saiatzen gea eta hori egin behar dugu gure lana ahal deun ondona egiten, gure literatur itzulpenak, ahal deun ondona egiten eta ahalik eta adierazkortasunik handienarekin eta txukunenak eta hau eta beste eta bale. Baina nik uste gizartearentzat beste horrek, garrantzi handiagoa dula, askoz gehiago ikusten dala eta askoz eragin handiagoa dula. Eta literaturara joanda, bada haur eta gazte literaturaren itzulpena ere bai, Hemen esan gabe, baina ari gea helduen literaturaz, literatura goren mailako literaturaz esango dugu, Baina hor badago zati handi handi bat, haur eta gazte literaturaren itzulpena, eta hori ere ez da behar bezala zaintzen, Eta zaindu behar da askoz gehiago, askoz gehiago. Azkenean askoz inportanteagoa da 2 urteko ume batek entzuten duna, 60 urteko batek irakurtzen duena baino, Nik uste dut. Eta orduan, egin proba, jarri ume txiki baten ondoan, eta gauean ipuina irakurri, 2 urte ditu, eta ez daki berak letzen, eta irakurri egin behar zaio, Eta ia ze ateratzen dan, Ba hori, ateratzen da inprobisazio ahalmena, zergatik gauza batzuk ezin dira irakurri, edo ozen irakurtzen dituzunean konturatzen zea, baina ze gauza traketsa dan hau. Salbuespenak, salbuespen, Eta gero irudiak eta zoragarriak, eta edizioak zoragarriak, oso liburu garestiak, baina claro, nola hainbeste aitona amona dagoen, eta hainbeste izeba osaba eta hain ume gutxi, Baina gero edukia, Eta ez naiz ari bakarrik itzulpenaz, jatorrizkoa ere bai. Azkenean problema oso antzekoa da bietan, Jatorrizkoa azkenean gutxi gora behera leku beretik ateratzen da azkenean, eta prozesua dago hor baita ere, idazlearen buruan eta itzulpen prozesu bat ere badago, Intrakraneala edo, Eta orduan, oso testu, eskaxak daude hor kalian, eta nik uste dut hori konpondu behar dela. Eta orduan, bueltatuz, lehengora, kantidadeari igual gutxo begiratu, ni badakit kantidadea kopurua inportantea dala, eta masa kritiko bat ere behar dala, ze bestela adios, Baino, egin dugu, orain dela gutxi, ez izenez akordatzen, elkarrizketa bat irakurri nun, bikoizketa lanetan urte askoan aritu dan, tipoa da. Inork ez dakizue. Eta esaten zuen bai orain, euskaldunen kopurua asko ugaldu da, baino gehienak totelka ari dira. Irakurri duzu? Irakurri dut. Bai, bai. Eta, bueno, orduan hori hala da. Pues, autobusean joan hemen... Iñaki seguro hola izango da. Ez. Ez. Ez da Iñaki Segurola. Ez da Iñaki Segurola. Iñaki Segurola. Holako antzekoak haitu dizu. Bai, baina ez da bikoizketan ibili. Ez. Ez. Ez, Bueno, Euskaltzaindian. Ez dakit, Bueno, ni isilduko naiz, bai. Bai, beste hitza emango diet. Ez dakit zuek itxaropen apur bat daukazuen edo, koro Bueno, nik ergatiboa ikusten dut, ja, agoniko total. Ergatiboa agoniko total. Bai, jarri belarri autobusean, Hemen Donostian, Bilbon berdin da, osea, ez dakit fikzioan zer gertatuko da, baina errealitatean berdin da belarria jarri ez jarri. Donostian adibidez, edo Gasteizen ere bai, belarririk gabe ere, igual, igual. Baina hemen Donostian, ergatiboa, niri lagun bat daukat euskalduna bera, oso ondo egiten du euskeraz, baina ni naiz harentzat aditua, Aditu ofizialetako bat, bat baino gehiago dauka, baina orduan niri galdetzen dit, hola, galdetzen dizkit zalantzak. Eta galdetzen dit gizona lasai, lasai, ia ergatiborik ez dagon orain. Eta, esan dut, jo, Eta ez, eske autobusean beti hola jende gaztea eta ergatiborik gabe hitz egiten dute, eta, bueno. Ja. Xabier. Ergatiboa hilda dago. Komentatu nahi nuen, zea, Sáenzena, horixe bera. Esaldia. Deialdi, bueno, deigarria egin zitzaidan, hori irakurri nuenean, eta esan nuen, ze kontsolabide ederra ematen digun gizon honek. Euskal kultura ez da hilko itzultzaileei esker. Alegia, euskera galtzen baldin bada ere, nola, itzuliak izango diren orain arteko obra guztiak, beste 2 mendetan euskarak segiko du zerbait izaten, beste bizirik dauden hizkuntzei esker. Hori da nik atera nuen Gaztelaniera, esaten zuen gainera, batez ere gaztelanierari esker. Orduan, kontsolabide hori uste dut ematen zula, eta esan ez, bueno, ba, Arkaitz Cano eta konpainia lasai egon daitezke, ba, beren obrak itzuliak izango baitira eta etorkizunean Nik uste dut gertatu zitzaiola, Corok arrazoi du, ze gauza askoz ez zentzuzkoagoak idatzi izan ditu, itzulpengintzari buruz eta baita ere, zeak hizkuntza horretuen, kontuei buruz ere, askoz ere zentzuzkoagoak, baina, orain Errenta Akademiako, partaide egin dutenetik, nolabait zeratu egin da, kontu hauetan ere, bai, Bildu, eta orduan, ba, nolabait ja behin ospea hartzen duena loreak banatzen hasten dan bezala, berari ere gertatzen zitzaiola hona etorri, eta orduan ze zoragarria euskal edizioetan itzultzaileen izenak agertzen direlako, eta Nik hemen daukat hitzez hitz, esaten du, en algunas editoriales han convencido ya españoles, o generalian nahi da, de que el traductor, ese supuesto fantasma, debe figurar de algún modo visible en las obras que traduce. Y he visto con agrado que eso es lo que suele ocurrir en las traducciones del euskera al español y del español al euskera. Besterik ez balego bezala, ez? Bueno, Angel, edo Arkaitz, Arkaitz isilik egon da. Ez, nik bururatzen zaidan, claro, ariketa hemen da hizkuntza hegemonikoetako idazleak eta itzultzaileak jartzea gure larruan, ezta? Eta hor konturatu gara hasieratik ze zaila den. Hasteko eta behin ze zaila zen, hainbat jendek onartzea gonbitea. Ze hemen dauden seiak ausartu ziren, baina beste askok ez zuten nahi izan, ezta? Zerrenda luzea da, eta gero tabernan aletuko dugu geratzen direnekin. Esan nahi dut, gauza deseroso bat proposatzen zitzaien. Egia da, batzuek gehiago hurbildu direla edo hartu dutela modu hertsiagoan enkargua, ez? Hizkuntza hegemonikoekin zer gertatzen da? Claro, Miguel Sáenzen kasuan berak planteatzen du, eta horretan arrazoia du nere ustez, hizkuntza hegemonikoa da proiektore bat, ez? Proiektore izugarri bat. Eta orduan, hizkuntza berak planteatzen duen hipotesia oso eztabaidagarria dena, baina badaukana zentzua, da hizkuntza txikiak hurbildu behar duela handiarengana bizirauteko nolabait, ez? Nola, modu parasitario batean hurbildu zaitezke baliatuz, hurbildu zaitezke makulu bila. Niretzako hori oso gai interesgarria da, hau da, nola modu inteligente batean erabili hizkuntza hegemonikoa gure biziraupenerako, gure sormenerako eta gure alde. Orain, zein da proiektore handi horren arriskua? Zu proiektore batean jartzen bazara proiektoretik gertu, zu jartzen baduzu eskua proiektoretik gertu, zure lana egiten baduzu proiektoretik gertu, objetibotik gertu, ez da ezer ikusten, iluna baizik. Zu jarri behar duzu proiektoretik urruti xamar, zure itzal txinesko horiek egin daitezen eta zure itxura, zure perfila, zure izaera eta zure nortasuna pantailan isladatu dadin. Zinema batian, pelikula bat ikusten dugunean norbait pasatzen bada proiektorearen aurretik ezabatzen du dena. Aldiz, lehenbiziko iladan pasatzen bada urrunagotik ikusten da itzal bat eta ezagutu egiten dugu bera, ez. Orduan, nola, zein da erdibidea, non jarri behar dugu, zein izan behar du gure jarrerak hizkuntza hegemonikoarekiko. Ez gaitezen itxuragabetu, ez gaitezen izan haien frankizia bat. Zergatiboaren galera niretzako, bale, sintoma bat da, baina hemendik 100 urtera ergatiboarekin edo gabe, uste dut hori izango dela gauza marginal bat. Ze globalizazioa dijoan neurrian eta heinean, hemen devastazio hau Amazoniarena baino askoz ez azkarrago doa. Eta literatura eta itzulpengintzak hor daukagun lana eta papera ehuneko 0,7 da. Osea, hemen hizkuntzaren biziraupena bermatzeko nire ustez beste botere eremu batzuetan hartu behar dira erabakiak. Eta erabaki behar bada ez oso gustagarriak hizkuntza hegemonikoa soilik hitz egiten dutenentzat. Eta nire sentsazioa da, azkeneko 25, 30 urteotan asko relajatu garela. Ikaragarri relajatu garela. Gure politesaren, gure erruduntasun sentsazioaren, gure politika eta hizkuntzarekin nahasketa egitearen ondorioz, iritsi gera halako indolentzia absoluto batera. Eta indolentzia hori dago telebistan, dago mass median, dago leku guztietan, eta erantsi horri nola esponentzialki ahozkotasuna aipatzen zenuten, ez? Ahozkotasuna, adierazkortasuna, lehengoan ikusten nuen kalabaza tripontzia, bikoizleak aipatu dituzu, kalabaza tripontzia ikusten baduzu gaur egun, oso geldoa egin daiteke, baina bikoizle daukaten adierazkortasun neurri hori nik ez dut ikusten inon. Ez dago, ez da existitzen, ez kalean, ez kultur produktuetan, ez irratian, ez dago. Hitzak murduzkatzeko era hori, esateko era hori, hunkitzeko era hori. Ez dago. Orduan, gaur egun inoiz baino gehiago idatzi da eta irakurtzen dugu, baita euskeraz ere. Twitterren dela ez dakit non dela, mezu nahi baduzu nanomezuen bidez, baina horrek bermatzen du hizkuntza baten etorkizuna? Inolaz ere ez. Baina, claro, da, ze, nun jarri nahi dugun langa, ez? Jarri nahi dugu langa literaturan edo itzulpengintzan, edo jarri nahi dugu langa benetan hizkuntzaren auzia ebatziko den leku horietan, ze nere ustez ez da ebatziko gaur eztabaidatzen ari garen edo liburu honetako kontuetan. Egia da oso ederra dela Karl Krausena ez hori, ez, Adam Kovacsicek aipatzen duena, eta gustatuko litzaidake partaide izatea esaldi horretan, beak esaten duenean Shanghai bonbardatzen zuten bitartean Karl Krausek ortografia eta koma eta puntuazioaz arduratzen zen, ezta? Zergatik eta, sinismen osoa zuelako koma bakoitza bere lekuan egongo balitz gerrarik ez zela egongo Shanghaien. Claro, uste, guk sinistu behar dugula edo komeni zaigula hori sinistea edo hori idaz mailan jartzea, baina realitatea beste bat da, ez? Dena den itzultzaileak eta idazleak gaudenez hemen, nik kezkatzen nauen kontu bat, eta uste dut hizkuntzaren beraren gero garapenarekin eta gure lanaren garapenarekin zerikusi handia duen kontu bat dela. Alde batetik hizkuntzaren ganako diziplina hauek erakusten digutela eta gu ez gerala hain disiplinatuak beraiek bezala. Edo gerala beste modu batera. eta bueno, hori hor eztabaidatu liteke asko, hori zenbateraino dan beharrezkoa ez dakit zer da, baina nik inbidia diet disiplina hori daukatelako. Baina gehiago kezkatzen nauena da, hain kezkatuta baldin bagaude gure hizkuntzaren garapenarekin eta etorkizunarekin eta bat, nola ahaleginetan eta geran bi mundu aparte, itzultzaileena eta idazleena, eta iruditzen zaidan, eta hau autokritika moduan egiten dut, iruditzen zaidan gu gerala hurbiltzen ez gendeanak, itzulpenak, ekarri digun onura guzti horretara, ze onura izugarria ekarri digu, eta ez dakit zenbateraino geran horretaz kontziente edo ez, eta gu gerala hurbiltzen ez garenak, eta sekulako zerbitzu bat egiten ari zaigula itzulpengintza lanak idazle jendeari, eta ez gerala hortaz baliatzen. Eta ezak, Korok aipatu duenez haur literatura, nik aipatu nahi nuke baita ere gero idatziaren gainean beste alor bat oso oso importantea. Eta ja da saiogintzarena. Ze ikasleak momentu jakin batean pasatzen da ja alor batera, eta alor hori deitu diezaiogun unibertsitatea. Eta unibertsitateko testuetako, oro har itzulpenetako eta oro har baita ere sorkuntza berezko zera, euskera, neurri batean, linguistikoki esan da, edo linguistikaren ikuspegitik esan da, eta hizkuntzaren ganako gustotik esan da, pekatu mortala da. Nola liteke zerbait transmititu nahi dezunean, transmititu nahi duzun horren erraminta, hain herdoildua, hain gastatua, eta hain mailu txarra edukitzea. Burrundara eta besterik ateratzen ez duen mailu bat izatea, eta harekin zerbait transmititu nahi izatea. Kasu hontan, jakituria transmititu nahi izatea hain elementu edo hain bitarteko baldarrarekin. Eta hontaz ez da hitz egiten. Eta gure gaztedi oso osoa, hau, egia da diozuna, haur literaturaz, eta gero hurrengo mailan beste hori dator, oraindikan ere nere ustez grabeagoa dena, dator, hori, eta nola ez dan unibertsitatetik beretik halako hausnarketa minimo bat ere horretaz, eta minimo batzuk ere ez diran exijitzen unibertsitate hortan bertan. Ze minimo horiek, eta hemen dator pekatu larriaren beste elementu bat, minimo horiek gero ingelesez egiten dituzten testutan, aldizkari espezialduetarako eta mailan gora joateko eta bat, horiek bai zaintzen dituzte, eta gaztelania zer esanik ez. Eta ari gera, hedabideak aipatu ditu, eta ari gera. Egia da, gaztelaniarekin ere erabat baldatzen ari gerala hedabideetan, eta ikusi besterik ez dago Euskal Telebistako hainbat eta hainbat programa. Baina beste hizkuntzetan jartzen dugun galga ez jartzen euskerako galga. Eta orduan, herri hizkeraren eta defentsa egiten duena, ba, alegia, kalean hitz egiten ez den euskeraren alde egiten dan aldarri hortan. Mintzatuko zaizut, euskeraz, telebistan edo irratian, edozein futbolari, edozein pertsona publiko euskara baldar batean, eta bueno, ba, nere herriko zerak hizkeran ari naiz, baina tentuz, gaztelaniaz ez du hori egingo. Ze parregarri geratuko da eta mundu guztia parre egingo dio. Horrela mintzatuko balitz gaztelaniaz. Baina euskaraz ez, euskaraz ni azpiterrez, ustez azpiterrez, ze ez baita azpiterrez ere ari. Eta orduan, ja panorama alderdi hortatik, eta berriro ere, aurrekora bueltatuko naiz, nik uste dut idazleok eta itzultzaileok nolabait egin beharko genukeela beste planteamendu edo, beste irudi bat eman beharko genukeela mundu hurbil batena. Eta, inpresioa dut, zerak, ez da, bi estakamentu diferenten irudia ematen dugula. Horrekin lotuta, Arkaitzek idazten zuen, itzulpen juridikoaren harira, testu juridikoak gazteleraz ez direla ulertzen, eta euskeratzerako orduan testu juridikoak ere ez dira ulertzen. Hain zuzen ere kalko bat egiten delako, gaztelera ezin ulertu horretatik, euskara ezin ulertu horretara. Eta berak planteatzen zuen ia zergatik ez dan refresh bat egiten eta beste hizkera bat asmatzen, Xabier. Zergatik, <clears throat> nik uste estatuak baditulako bere baliabideak eta bere planteamendu ideologikoan bada gauza bat, edozein itzultzaile juridikori gainean jartzen zaiona, eta hori da segurtasun juridikoarena. Orduan, segurtasun juridikoaren izenean, ez dut esango, gauza bat bestearen kalkoa nahita ez izan behar duenik, baino izan behar du testuan terminologikoki zehatza, eta izan behar du testu horretan dioena adierazten duena. Nik badakit gaztelaniazko edozein testu juridiko, lehor, eta ulergaitz egin ditekeela edo, bueno, segun zen mailatan bihurtu ditekeela ulergarriago. Ez lege baten testuan, seguru aski legetik behera doazen testu guztietan hori guztia egin daiteke. Hor ez dago, segurtasun juridikoaren problemarik, baina behar du zehaztasun terminologikoa eta behar du, testuak hemen esaten duena, hementxe halaxe esatea. Eta horrek, jartzen dizkigu, itzultzaile juridiko izan geran hoi, jartzen dizkigun, holako kortse, sendo bat, eta hortik atera ezina. Gero beste gauza bada, hortik behera dauden gainerako testu administratibo guztietan oso errez egin daitezkeela gauzak, eta hor bai hobetu ditekeela. Baina badaude. Neri deigarria egiten zait, hau da, ze kezkatua gauden sudurretik sartzen zaigunarekin, demagun, incineradorarekin, edo ez dakit zerekin, eta ze gutxi inporta zaigun belarritik sartzen zaiguna. Esan nahi dut, nik, neri herri hori ez zait interesatzen. Kutsadura akustikoaz hemen inork ez du ezer esaten. Eta ez naiz ari orain bakarrik laugarren beko. Hormak botatzen dituzten bitartean ateratzen duten zarataz. Baizik eta benetan supermerkatura, aireportura, kalera, Eroskira, leku guztietara joaten zarenean, entzun behar izaten duzunaz. Espazio publikoetan, sarritan. Non dago mobilizazio hiritarra? Hor. Oso pobrea iruditzen zait ekologia mota hori, da bakarrik kezkatzea osasun mota batekin, zeina jakina, ni ere kezkatzen naiz. Baina eta bestea? Euskara ez zaigu inporta. Ez bakarrik euskara, ez naiz bakarrik euskaraz ari, ez hizkuntzaz ari, baita ere eta nagusiki. Baina zuk aipatu duzun sententzia hemen daukat. Osea, hizkuntza batetik bestera mugitzearen edo mugitu ahal izatearen abantaila zein da? Ba, saboteatzailearen, jo dezakezula, ez? Leku batera sartu, hizkuntza hortan dagoen gezurra zurearekin salatu eta zure sabotaje horren ondoren alde egin, ez? Eta hizkuntza ez dugu horretarako erabiltzen. El juicio cautelar debe valorar circunstancialmente el interés del conflicto que la ampara, es decir, el cómo y el cuándo se ejercita frente al grado de madurez y consolidación que ofrezcan las decisiones sobre las que se intenta incidir o impactar, que en este caso resulta claramente decantado en favor del interés público de la ejecución. Come on. Hau, por cierto, incineradoraren aldeko epaiaren zati bat da. Eta incineradoraren kontrako erasorik handiena izan daiteke itzulpen on bat. Ba, egin dezagun. Javier Cercas, etorri zen hizkuntza hegemoniko baten ordezkari lez, baina nik Javier Cercasekin zalantza asko izan nituen ze bera Katalunian bizi da. Kataluniako toki katalanenean seguruen, Gironan bizi da. Bere bizitza katalanez egiten du, bere emaztearekin katalanez hitz egiten du, lagunekin katalanez hitz egiten du, bere garaian lan egiten zuenean egunkari batean katalanez egiten zuen. Bere mundua katalanez da, eta momentu batean erabakitzen du espainieraz idatziko duela. Beraz, egia da berak erabiltzen duen hizkuntza hegemoniko bat dela, baina bere ingurune horretan nahiko ez hegemonikoa da. Baina, bueno, hala ere, berak, uste dut nahiko ondo isladatu zuela zer gerta liteken hizkuntza ez hegemoniko batean sartu ezkero, eta gure larruan edo hizkuntza ez hegemoniko baten larruan sartu zen, eta berak gauza bat esaten zuen, eta zen, egingo ez nukeena da, hizkuntza agoniko batean idazten baldin badut, egingo ez nukeena da idazle agoniko bat izan. Zuek idazle agonikoak zarete? Angel. Kontu hontaz idatzen, hitz egiten dudanetan gogoratzen naiz, urte asko dira, maisu eta adiskide izandako Joan Mari Lekuonak esaten, behin esan zidana. Nik orduan izango nituen hogeita gutxi urte. Motelak, motelak. Ez hadi kezkatu hizkuntzaren etorkizunarekin. Hi kezkatu hadi hizkuntza horren alde zer egin behar dudan. Eta gainontzekoa, hilko gaituk eta hor konpon, zerak egin behar duena egin du. Eta ahalegintzen naiz praktikan jartzen. Hori. Gertatzen dana da, balizko hurbiltasun bat, zure iraupenarenak, horrek arduratu egiten zaitu. Personalki noski, osasuna ahula baldin baduzu eta baldin badituzu arazoak eta bar, bai, Joan Mari Lekuonaren zerak, aholkua oso ondo dator, baina hurbil dago sega. Eta hizkuntzaren kasuna ere hori bada. Eta gure lana nolabait mediatizatua badago horregatik. Ze, horren inguruko giro sozial eta giro kultural bat badago. Ama gaixo dago, esaten zan gure poesia erromantizismo garaiko zeraken poemetan, gure egoeraz, eta ama gaixo dago egiten idazten du, ezaken Ugaldek, Martin Ugaldek Antzezlan bat 1960 inguru horretan, eta ama gaixo horren presentziak guri sozialki ikaragarrizko eragina egin digu. Eta baita ere, izan dugu hori akuilu modu bat garai jakin batean, gerraren ostean, bai Errepublika garaian eta bai gerra ostean, nolabait irudi horrek lagundu izan digu ezaken akuilu bezala. Baina nik uste dut, eta hau serio, ama gaixo dago horrek kalte gehiago egiten digula mesede baino. Ze bizitza praktikoan ere ikusten dugu nola heriotzaren pisu gehiegiak, edo, heriotz hurbil baten pisu gehiegiak egiten duela beti ere, fokalizatu heriotzan indar guztia eta ez bizitzan. Eta gu jardun gera beti gure erreibindikazioak egiten heriotza, balizko heriotz horren ikuspegitik, eta ez benetako bizitzaren gozamenetik. Eta nahiago gaude eta apustu egin benetako bizitzaren gozamenetik. Eta gero ni hiltzen naizenean zer gertatzen da? Bueno, nik nire lana egin behar nuela uste nuena egin dut, eta gainera lan horretan gozatu egin dut. Hiltzen ariko zan, baina ni desde luego ez naiz enteratu ze bizi, osea, arnasa ematen ahalegindu naiz. Eta gainera, egoera horretan arnasa emate horri, behar bada, etekin estetiko gehiago atera diot, eta hemen nator askotan aipatzen dudan Seferisen esaldiarekin, que los autores de las requete elaboradas literaturas sortuko dituzte gaiak, baina hizkuntzaren gozamena askoz ere zailagoa dute. Zergatik rekete elaboradas daudelako eta tradizioaren tradizioz, eta tradizio horren zamagatik askoz ere zailagoa dutelako hizkeraren beraren gozamen, hizkuntzaren beraren gozamen. Eta orduan, dizan, goza dezagun bizi gaitezen, bizi garen bitartean, goza dezagun esku artean daukagun hori, baliabide hori. Beraz, eta uste dut hor badagoela, zera, gozamenaren, hizkuntzaren gozamenaren, zerak, didaktika falta izugarri bat, zerak, gizartean, eskolan eta bar. Beraz, ulertu badut, zu idazle agonikotzat daukazu zure burua, baina zure buruaren kontra egiten duzu agonia horri buelta emoteko. Nik uste dut, zera, gizartea bera degula hizkuntzaren ikuspegian gizarte agoniko bat. Oro har. Eta orduan nik gizarte horretako parte izan naiz. Oain baino askoz ere agonikoagoa hizkuntzan, eta nik uste dut denok izan gerala. Osea, gure hastapenetan ere badagoela elementu hori nolabait, hizkuntza salbatu beharrarena eta bar. Eta nik orain momentu honetan ez dut hizkuntza salbatzearen ez dakit perspektibatik ezer egiten. Baina gaztetan bai. Arkaitz gazteagoa da. Agonikoa zara Arkaitz? Idazle moduan, esan nahi dut. Ni pentsatu nahi dut agoniko umoretsua naizela, hau da, en fin, azkenean denek galtzen dute. Hori, baina batzuk galtzen dute beste batzuk baino polikiago. Hori da gaztelania eta gure arteko ezberdintasuna, ez? <laughs> Galera segurua da. Akabera segurua da, baina batzuk galtzen dugu azkarrago eta beste batzuk polikiago, ez? Eta atzo prentsaurrekoan aipatzen nuen nik uste dut, claro, hizkuntza hegemoniko, ez hegemonikoetan lana egiteak egiten gaitu pixka bat existentzialista. Existentzialista zentzu hertsian gure hizkuntzaren existentziaz geure buruari galderak egin beste erremediorik ez daukagulako. Baina horrek behar bada baita ere egiten gaitu, ez dakit, puntu bat, ironikoago edo eszeptikoago edo, bueno, geure buruari barre festibo bat egiteko heriotza aurreko festa horretan, horren kontzientzia presenteagoa edukiko bagenu bezala, ez? Pentsatu nahi nuke, nire jarrera behintzat hori da, ustez. Eta zuek itzultzaileak, hizkuntza agoniko batetik itzultzera zoaztenean, obra agoniko bat, agonia hori isladatzen duzue edo ebitatzen saiatzen zarete? Bueno, jo dezagun klasikoetara eta agonia berez borroka omen da. Niri hala esplikatu zidaten, eta orduan, agonia horretan, planteatzen dugu gure aldetik ahalegina egitea, besterik gabe. Orduan, borroka zer mailatan da borroka? Borroka egin beharko duzu, dituzun gabeziekin, egunero ikasi behar direnekin, eta gainontzekoekin. Agonia hori bizi duzu hizkuntzarekiko, ez hizkuntzaren etorkizunarekiko. Nik behintzat hala planteatzen. Ez dut planteatzen sekula, Joycek planteatzen zuen bezala, jarriko ditut hemen liburu hontan hainbat enigma, 300 urtean ukiko baititut, gero, kritiko guztiak burua hausten nik zer esan nahi nun. Hori idazle batek holako, ez dakit, jarrera izatea logikoa iruditzen zait. Nik holako planteamenturik ezingo nuke izan, ez? Ezingo nuke izan inondik inora ere. Nik beste borroka batzuk ditut. Eta pentsatzen dut besteok ere, liburu baten aurrean edo itzuli behar dugunean ez dugula. Nik behintzat ez dut sekula pentsatu hau, hemendik 200 urtea inork irakurriko al du? Pues, eta zer? Eta irakurtzen ez badu zer? Ba, irakurtzen baldin badu, hobe. Baina, idatzita gelditzen baldin bada behintzat, norbaitek noizbait aukera izango du. Eta orduan, alde hortatik egiten dugu lana. Nik behintzat hala planteatzen dut. Eta zuk, Koro? Ni agonika xamar. Baina, borrokan. Baina borrokan hizkuntzarekin, baina gainera ez bakarrik hizkuntzarekin, hola hizkuntzarekin. Borrokan EIMArekin, borrokan Euskaltzaindiarekin, borrokan Juan Garziarekin, eta borrokan Ibon Sarasolarekin, eta ez dakit beste norbait falta da bai, Kepa Altonaga, en fin, nere buruarekin ere bai, ordenagailuakin, en fin, pentsatu gehienea ere, hau ateratzen denean norbait eletuko du, hori, un urte, fu, ez, ez. Orduan, ez, ez, gure problema ez dakit disziplinatuak gean, baina, claro, eske atzetik dauzkagu, eta danak hola. Eta, claro, zuengana, igual ez dira atrebitzen, edo ez zaudete erret akademian, baino gurekin, kaina, eh? Orduan, Inaxio, eh? A ber, bai. Zenbait puntu esan nahi nituen, bueno, hau atera egiten da, uste dut ze pasatzen da, en fin. Hizkera juridikoa, hori gauza, konkretu bat da, baina nik ikusi izan ditut Osakidetzaren testu, Osakidetzako testuen itzulpenak, testua gaztelaniaz eta euskeraz, eta askoz hobeto euskarazkoa. Ikusi izan ditut, Ondo eta existitzen dira. Eta nik uste dut hori esan nahi zenuela, esan dut, eta nik uste dut itzultzaile asko daukagula esperientzia hori, ja lerre egin deten entenditzen ze kristo esan nahi zuen honek, behintzat ondo jarriko dut, edo normal, ez? Esan dut, claro, egin behar duzu, batzutan egia da baita ere, eta aitortu behar da, automatikoa jartzen duzu, eta esaten duzu, hala, ez? Eta nik uste dut zilegi dela, esan dut, jatorrizkoa ez da entenditzen, ba, itzulpena ere ez, ah, ez? Itzulpen bada. Baina, normalian txintxoa gea, oso txintxoak. Eta orduan, claro, hor ibiltzen gea ze esan nahi du, ze esan nahi du, claro, azkenean ja, deskubritzen duzunean ze esan nahi zuen, eske ezin dezu hain arraro esan nahita ere, ateratzen da normalean, ez? Claro. Gero begiratu behar da hiztegi batuan, a ber nola dira, forma, tal, cual, eta hor ja, baita ere, lehengo umorea joate zaizu, baina bueno. Hau da, itzultzaile sadikoa izan edo itzultzaile eskuzabala izan. Eta itzultzaileak egia da, ongi merezitako eskuzabaltasunaren fama daukala, ez? Niri asko interesatu zait, lehen esan duzuna, kantidadearen kontua, ez? Eta itzulpen onak egitearen kontua, eta hori da zerbait behar bada hizkuntza ez hegemonikoetakoen ezaugarri bat da, ezin diogula geure buruari permititu itzulpen txar bat, eta ere ezin diogu permititu novela txar bat. Ez diogu permititu behar. Ezin diogu permititu, Ez baina diogu permititu behar. Eta espainolak ere ez. Ez Bai, zikinkeri. espainolek bai. Ez, ez. Eta Bai, margen gehiago lehen esaten daukatelako, ari zinenean, margen gehiago euskaraz testu txarrak, testu liburuak, efectivamente daude, eh? Eta, claro, jatorrizkoa holakoxe izaten da, eh? Osea que gaztelaniaz ere bai, eta ikaragarriak gainera, guk ondo ezagutzen dugu hori, eh? Ezagutzen dugu ondo mundu hori. Gauza bat absurdoa iruditzen zait niri, azkenean kapitalismoa jarriko dugu auzitan, baina absurdoa da, ez dakit zenbat argitaletxe danak borrokan, elkarren kontra, testu liburuak atera eta atera, eta danak iguala, baina pixka bat diferentiak, baina, claro, bestela, ez? Ez, da lavadora berri bat ateratzen danean bezala, honek lehortzen du 2 segundotan Honek 2 segundotan, baina isilik. Eta, orduan, testu liburutan ere nik holako sensazio bat daukat, danak txarrak. Izango dira batzuk onak, izango dira. Bueno, orduan, gaztelaniaz ere bai, eta gehiago esango dizut, unibertsitatea zeharka, baina ezagutzen dut pixka bat, eh? Oain moda da, moda, bueno, goiti bultzatuta, eta behitik eta erditik eta toki guztietatik. Hizkuntz aniztasuna ahal dan handina. Orduan, minimo hiru hizkuntza. Umeak ja jaio eta tra. Minimo hiru hizkuntza hori ja gutxi da. Ematen dira eskolak ingelesez, unibertsitatean. Eta ez gutxi. Unibertsitatean hemen Donostian ari naiz, publikoan. Eta bestea, boh, jesuitak eta emango dituzte, boh, askoz gehiago, pentsatzen. Nola ematen diran? A, A, A. Ba, nik badakit batzuk oso gaizki ematen direla. Orduan, maskara, bai, maskara kristona. Ez bakarrik euskeraz, Esaten dut, Atxagak aipatzen zuen maskara, hori badago, baina ez bakarrik euskeraz. Gaude, maskara handi baten barruan danok, bueno. Horrela funtzionatu behar dugu, ez dago besterik, edo, bueno, edo bakoitza bere txokoan, ba, ahal dun ondoen egiten ditu gauzak, zuk esan duzuna, esan dut, ezin dugu mundua salbatu, igual 20 urtekin bai, orain ez. <laughs> Orduan ezin dugu mundua salbatu, ezin dugu, orduan ze egingo dugu? Pues ahal deuna, eta ahal degun ondona, eta ondo pasa bitartean, ez? Hori esaten zenuna, euskeraz erresagoa dala igual, bueno, literatura egitea edo, hori askok aipatzen dute, eta nik uste nahiko garbi dagoela, ez? Esan nahi dut, Cercasek esaten du, eta Sáenzek ere bai, eta oso ondo esan da, gainera Cercasen artikulua oso interesgarria da. Bera, zuk esan duzuna, berak esan duena, bea, Katalunian bizi eta dana katalanez egin, baina idatzi gaztelaniaz. Baina, claro, hasten da esplikatuz, bea extremeñoa dala. 4 urtekin joan zan bere familia Kataluniara lanera. Baina gurasoak, erdaldunak, eta orduan esaten du, ez dakit beak hori ere errepikatzen dute, askok, tripetatik, erraietatik ateratzen dan hizkuntza. Orduan, bai, katalana ez zaio tripetatik ateratzen, ateratzen zaio hemendik. Eta beste batzuk aipatzen dituzte beste, zera batzuk, eta esate gauza bera, Badakigu badirala, hain zuzen ere, behin hizkuntza utzi eta beste batea pasa diran kasu paradigmatiko, baino gutxienak dira, Hortxe daude aipatuak, zeraren kasua, ez? Milan Kunderarena. Kunderarena, eta Eta hor daude bere Le Rideau, el telón hortan bere arrazoibideak, baina ez dakit nik oso zentzuzkoa dian, zergatik berak, hain zuzen ere Gombrowitzen, esaldi hori itzultzerakoan, nazioa esaten duen tokian hizkuntza jartzen du. Eta berarentzat nazioa ez da inondik inoa ere, hor irakurri ahal izan dudanez, ez da inola ere hizkuntza. Eta ez du hizkuntza ere ardatz, berak esaten du 78an tanke sovietikoak sartu zirenean, berari, nazio bat hil zitzaiola. Orduan, nazioa hil baldin bazitzaion, txekierak hantxe segi zuen. Orduan, nazioa esaten duenean, nik uste estadua esaten du, edo soberanotasuna, edo abar. Baina gero, Gombrowitzek nazioa esaten duen tokian, justu hizkuntza jartzen du. Orduan, tipo honek ez dakit zer zeukan buruan. Bueno, pentsatzen dut zer zeukan buruan. Gero horregatik hain zuzen ere, txekieratik frantsesera pasa zen. Eta bi hizkuntzei parekotasun berdina ematen zien, bere bizitzaren bukaeran. Orain, testua errebisatzen jardun geranean, hire lan txukuna ezin txukundurik, gehiago txukundurik, baina testuak eta irakurtzen jardun zen da, osea, Kunderari buruz, pentsatuz, txekiera lagatzen duenean eta ja frantsesez idazten hasten denean, eta ezagutzen baldin baduzue Kunderaren obra pixka bat, nola aurreko, osea, txekieraz idatzitako zerak testuetan Txekia agertzen dela. Alegia, txekiarrak agertzen direla, haragizko pertsonaiak direla, haragizko tokiak direla eta paisaia direla. Paisaiak eta gutxi pintatzen ditu, baina aipatzen dituen, egiten dituen referentzi lokalak edo egiten dituen referentzi personalak eta pintatzen dituen pertsonaiak denak errealak dira eta zuk imaginatzen duzu Txekia. Baina frantsesera pasa denetik, erabat estilizatu egin da. No, erabat pertsonaiak difuminatu egin dira, ideiak dira nagusitzen direnak, Eta abstrakzioak dira. Eta orduan bere zerak narrazioak galdu egin dute zerak, zerak, ba hori, nervioa galdu egin dute. Izenburuetatik hasita, azkenekoak dira la inmortalidad, la lentitud, la identidad y la ignorancia. Horiek dira tituluak. Orduan, Bueno, aurrekoak ere, la insoportable levedad ez dago gaizki. Baina, ez dakit. La broma oso broma zehatza zen, eh? Bai, hala esan bai. Bai. Norbaitek galderaren bat egin nahi baldin badu, altxa dezala eskua eta egin dezala galdera. Bestela nik jarraituko dut galderak egiten, baina, bueno, aukera daukazuela zerbait galdetzeko. Jarraituko dut. Hau da eskolan bezala, inork ez du galdetzen ezer ez, inor ez da ausartzen. Bueno, ausartzen baldin bada norbait, altxa dezala eskua. Ah, oso ondo. Lehenago aipatu duzu, kutsadura akustikoa aipatzen ari zinen. Eta uste dut hiria erabili duzula adibidez bat, hirian ze kutsadura akustiko, edo ez diogula erreparatzen kutsadura akustiko horri, ez? Eta orduan moderatzaileak galdetu dizu, ia hizkuntzaz ari zinen, eta zuk nagusiki erantzun diozu, baina ez hortaz bakarrik. Eta horrek interesa piztu dit. Zertaz ari zinen, zer sortzen dizu? Ba, adibidez, ba, ez dakit, zergatik entzun behar dut nik Enrique Iglesias alkatxofa batzuk irensten ditudan bitartean. Ez daukat eskubiderik ez entzuteko. Zergatik euskal irratiek ez daukate kuota bat eta telebistek euskal musika entzun dezagun. Zergatik ez dira erabaki batzuk hartzen, ba, zona berdeak dauden bezala eta parkiak hainbeste kilometro karratuko hainbeste, ba, hizkuntzan eta hizkuntza zehatz batean egindako ekoizpenak eduki dezan lekua. Zergatik bestela ez duelako edukiko inon. Interneten, ba, berdin, beste hainbeste, ez. Orduan, baita ere iruditzen zait kultur politikaren adar nagusi bat oso ahula daukagula, hizkuntzari lotua. Eta orduan bizi garela kolonizaturik, kulturalki kolonizaturik, eta gainera gustora gaudela kulturalki kolonizaturik, baina ez gaudela prest onartzeko gustora gaudela kulturalki kolonizaturik. Hau da, esango dugula, ai, ai, ai. Baina berez gustora gaude. Bueno, ba, gustora bagaude, enterra dezagun geure burua pala batekin, umeek egiten duten bezala, hondartzan. Eta dedikatuko gea beste gauza batera, ez? Gauzak horrela, zure kezkari igual, nahiz eta Angel Lertxundi baino gazteagoa izan adibidez, ez da momentu honetan hainbertze hizkuntza salbatzia baizik eta bertze zerbait ere. Bai, a ber, bueno, hor badago, claro, eske hizkuntzaz ari garenean, zertaz ari gara, ez? Ta atzo hori ere aipatzen genuen ba, adibidez, Cercasek eta oso garbi esaten dute, eta nik hor nere zalantza dauzkat, idazle baten funtsa eta, ez, dala lengoaia eta ez hizkuntza, ez? Hau da, momentu batean, Kunderak bezala, ba, aldatu dezakezu hizkuntza eta jarraitzen duzu idazle izaten, ze zure lengoaia da literatura, ez? Ta ni behar bada egun batzutan ados nago horrekin eta beste batzuetan ez. Ez da? Iruditzen zait hizkuntza hegemoniko batetik oso errex esaten dela hori. Baina nahasten dira gauzak, ez? Nahasten dira gauzak eta azkenean hizkuntza hegemoniko eta ez hegemoniko hizkuntzen artean ere badago botere harreman bat. Argi eta garbi. Eta botereak erabiltzen ditu hizkuntza bere helburuentzat, ez? Modu malizioso eta batzutan oso zabar batian ere bai, ez? Hizkuntzari atxikitzen dizkiogularik hizkuntza bati berez atxiki beharko ez genizkiokeen ezaugarriak. Demagun, atzo esaten genuen, ez? Mientras hablemos en un euskera tranquilo, todo irá bien, pero si hablamos euskera en un acento catalán, pues las cosas se podrían torcer. Hori, euskeraz ez dakien norbaitek esana. Bueno, Ioneskok idatzi zituen hori baino gauza askoz ere razionalagoak. Junckerrek berdin esaten duelarik, ez? Hizkuntza ingelesa ja ez da hemendik aurrera hain inportantea izango, ze claro, Brexitaren ondoren, orain hitzaldia hemendik aurrera frantsesez jarraituko du. Hizkuntza ez da hizkuntza bakarrik, ez? Barrika batean dagoen whiskia ez da berdina, barrika horren egurra nolakoa den arabera. Eta ez da berdina kantzerra izatea edo minbizia izatea. Ta nik Eduki beharko nuke hizkuntza ez hegemoniko bateko hiztun bezala, minbizia izateko eskubidea eta ez kantzerra. Ez dakit erantzun dudan zure galdera zaila zelako, ez, baina. Barkatu, Ioneskok zer esaten zuen gai hontaz? Ez, bururatu zait, Alonsoren hitzak entzutean bururatu zitzaidan, ba, zela la cantante, ze abeslari, emakume abeslari burusoilaren pasarte bat izan zitekeela, ez? Ez, kasualidadea, Ionesco errumaniarra zan, baina frantsesez idazten zuen. Orduan, Bai, ez pentsatzen ez nintzen hausnarketaren bat zuela horri buruz. Hizkuntzaz ari, baizik eta bere absurdoaren teatroaren kontentzioaz, ez? Beste galderarik badago? Nik Kolori galdetu nahi diot, eta Javier Cercasekin lotuta, deigarria egin zaidalako, berak, bueno, Javier Cercasek berak aipatzen duenean, Extremadurakoa dela, 4 urterekin heldu zela Kataluniara, eta horregatik erraiak ez dakit zenbat kargatuko zitzaizkion 4 urte horietan, baina soldados de Salamina orduan ja sartu baldin bazioten 4 urte zituenerako, hau da, ironia erabilita oso deigarria egiten zaidala, edo aitzakia iruditzen zaidala, berak esaten duenean gaztelaniaz idatzi behar duela, baina are gehiago euskarara ekarri dut, bilatu dut pareko bat, saiatu naiz eta berehala burura etorri zait, ez dakit pareko zehatza den, baina burutik pasatu zait Kirmen Uribe. Kirmen Uribek nik pentsatzen dut 4 urte zituenerako euskara batua zer zen gehiegi ez zuela jakingo, eta izatekotan Ondarroako euskara ederrean hitz egingo zuela. Baina gerora bere autofikzioan, Ondarroako euskararen arrasto handirik ez nuke esango dagoenik. Eta benetan galdera da, claro, Javier Cercasen, erantzun hori onartzen baldin badugu, Euskal Herrira jaio aurretik etortzen diren, pertsonek ezingo dute euskaraz idatzi edo ze bide eman ahalko zaie, hau da, berandu Euskal Herriratzen den idazlearekin zer egin behar dugu? Bueno, hor nik uste dut bakoitzak egin dezala nahi duna. Ez dago problemarik eta ez dago, ez? Esan dit, batek esaten badu, neri erraietatik ateratzen zait hizkuntza hau, ba, oso ondo, ez? Esan dit, bere problema da edo bere erabakia da. Eta besteak esaten badu, Txekoslovakiakin, zeren ez Txekiakin, Txekoslovakiakin honeaino nago, eta beste hizkuntza bat erabiliko dut, ez? Orduan, bere eskubidea du, esan dit, nik ez diot horri problemarik ikusten. Beste gauza bada, euskara batua dala eta, esan nahi dut, honera etorrita eta oraingo problemetara, hor ere uste dut atzeraka egin degula, bueno, nik, garbi ikusten dut, ez, pixka bat, Ibon Sarasolaren bitakora kaieraren bidetik, en fin, euskalkiez eta hitz egiten dunean, orain dela 50 urte izango dira, hasi ziran ikaragarrizko ahaleginak eta ikaragarrizko lana egiten euskara batua sortzeko, ze bestela ja, hortaz bai seguru nagola, sortu ez balitz, ja euskara adios, dagoeneko, dagoeneko. Eta orduan hori sortzeko, sortu zan, eta orain nonbait, jendeak desegin egin nahi du. Edo bada jendea desegin nahi duna. Orduan nik horri ez diot ez hankarik eta ez bururik ikusten, eta ez dakit ze pasatzen den. Ez dakit nola itzuli leiken obra bat azpeitierara. Ah, por cierto, lehen esan behar nizuen, gaztelania ez diala holako gauzak egiten. Atzo edo herenegun aurkeztu zen nola? El pequeño príncipe, En andaluz, eh? Bai, bai, ikustekoa da, osea, ikustekoa da, el andaluz, eh? Bueno, gaina hola jartzen dute, andalu, u, azentu. Tartetxo bat, honako hau, nolabait joten dan tokietan, printze txikiaren edizioa hizkuntza hartakoa erosten du, eta orain Andaluzia joateko Ba, bera, hala. amorratzen dago, beste hori erosteko. Omen dago. Bueno. Kafea moztu egin ditut, ez Bai, orain ez dakit zein izan esaten, zein izan esaten? Ah, bai. Itxoin, eske hemen paper guztian txukun txukun dana nahastuta. Neukan hemen aipamenen bat oso ondo zetorrena. Euskara batua da, zuk esan duzun Xanti, a ber, Santi Leonek. Artikulu bat, izena duena, maite ditut maite gure euskalkiak batua estaltzen didatenean. Eta dio, Koldo Zuazok errana da euskalkiak sentimentuak adierazteko behar direla. Beraz, heldutan euskara, euskara batua erran nahi baita. Ikasi dugun guztiok, hobe genuke gaztelaniara bueltatzea, zer nahitarako balio duen hizkuntza hura utzia baitugu sentimentu kontutan maingu dabilen hizkuntza baten truke. Baina, bueno, hori nola esan leike, ez? Euskara batuak ez duela balio sentimentuak adierazteko, ez? Orduan entzuten dira orain Umorea egiteko ere ez. Umorea egiteko ere ez, eta, claro. Orduan nik hor oso garbi ikusten dut, nahasten dirala euskara, euskara batua, euskara, euskalkia, euskara ona, euskara txarra. Claro, grazirik ez daukanak, ba ez du grazirik izango. Osea, ez hizkuntza batean, ez bestean. Hizkuntza ondo menderatzen ez dunak, kasu hontan euskera, ondo menderatzen ez dunak, ez du inolako grazirik izango. Orduan, ez adierazkortasunik eta ez ezer. Baina problema ez da batua, problema hizkera da, hizkuntza da, Bueno, dena dela, erantzun aski sanoa eman zion, Juan Luis Zabalak Azpeitiraren kontu horri. Bai. Ez dut uste gauzak gehiago dramatizatu behar dienik, inondik inoa ere. Hau da, esaten baldin badio, gaur egun erabiltzen den euskararen edo idatzia eta ez idatzia gainontzekoa ere, baldin bada 95%, bati okurritu baldin bazaio Azpeitirara egitea, egin dezala. Nik uste ez zaiola inolako inportantziarik eman behar. Baina nik ikusten dut orain holako, joera bat, ez zaizute iruditzen. Holako Bueno, ni zera Iruñan badago bizi naiz, han holako planteamenduekin, zera, Claro, nora egon beharko genuke. claro. Gipuzkoan asko zabaltzen ari den, ez da, moda badan edo zer dan jardun bada. Eta Non bai, non bai bai. Kalean gero eta, sufrigaitzagoa egiten ari da. Bueno, Non bai, bai, ikusi besterik ez daude Twitterreko, mezuak eta bar, eta bar. Hainbat gazteren eta beren xatetan eta erabiltzen duten, zera, claro, ez da ez euskara eta ez da ezertxo ere. Gertatzen dena da baita ere, eta hortaz kontziente izan behar dugu, hau fenomeno nahiko orokorra badela, beste hizkuntzetan ere gertatzen den kontu badela, ez? Aldea zein da? Txorra da, totala. Gurean eragin Bai. eta kalte handiago dakarrela, beste hizkuntzetan baino, gaztelaniari ze kalte egiten dion, osea, azkenean bizitasunaren zera bat edo, eta Hori da betiko kontua, claro, euskera dago hola, eta ari batzutatik zintzilik. Eta orduan pon egin, claro, espainolari pon egin, eta ez da mugitzen hor ezer, eh? Orduan, hori da kontua. Ba, nik bai ikusten dut, lehen komentatzen genuena, Bizkaiko batzar nagusiak egin zuten deialdia, orain dela 2-3 hilabete, deialdi publikoa itzulpenak egiteko, boletina itzultzeko. Boletina, Hori beste gauza bat da. Hori bide beretik doa. Baina tipo batzuk Bueno, bale, eman dio harrikada, bale, bale, ya está. Ez dut uste kalte berezirik egiten duenik ere, Inondik inora. Deialdia egin horrek eta itzulpena egin behar da bizkaierara. Bai. Orduan, hori, a ber. Hori ja beste pauso bat da, beste maila bat Dena da. dela, lehen, horren atzean dagoen kontu bat, aipatzeagatik, Xabik egin duen, Xabi Paiak egin duen, galderaren haritik eta Javier Cercasen kontuetatikan, 4 urterekin etortzen dela eta, Javier Cercasek behin baino gehiagotan esan du baita ere, hori esan da gero, alegia gurasoekin etorri zala, eta bereziki beti aipatzen du bere amona. Berak amonaren bidez ezagutu zuela txikitatik hizkuntzaren misterioa. Eta haren lilurak bizi izan duela bizitza osoa. Eta nik uste dut hori bai dela elementu klabea ulertzeko pertsona baten jardunean, jardun literarioan. Gironan izan edo Alemaniara izan. Amona bat badago transmititzen diona, eta nolabait geratu egin zaio. Eta hori da importantea. Gero azkenean, esplikatzen dituenak, jokabidetik. Besterik gabe, datu biografiko hori eman, 4 urtekin etorri zan Barcelonara eta katalana ikasi zuen, bale, baina azkenean ez da, kontu lokalizazio kontu bat besterik datetan eta tokietan. Baina bestia da importantea. Eta transmisio misterioaren, hizkuntzaren misterioaren transmisio horrek gero eragiten du, datorrena. Zer gertatu zaio? Katalanez ikasi duenean, oso txikitan ikasita ere, ez duela gozo hori aurkitu. Instrumentala bai, eta instrumentalki primeran funtzionatu dio, baina gero sortu egin behar da. Eta sortzerako garaian beste giltza bat hasten da klabearen bila. Da, bere klabea da amonaren giltza hura ia bilatzen dun. Eta segurasko ez du bilatuko. Diferentea direlako ja, ez, denboraren poderioz. Berak ere, Cercasek ere aipatzen du hizkuntza txikien bentajak, ez? Esaten du, pensaría, si yo fuera un escritor en catalán o en vasco, pensaría que el inglés ha conocido, adibidez, casi infinitas transfusiones y que en esa lengua ya es muy difícil decir cosas nuevas. Mientras que en catalán o en vasco todo está por decir. Todos los mestizajes y revoluciones están por hacer y, por tanto, todo es posible. Bueno. Bai, baina badaezpada berak aukeraren aurrean esan zuen. Bai. Donde está casi todo dicho. Bai, bentaja asko dituzu, eh? Bai. Nik nahi nuke zurian egon, baina nik badaezpada beste aldetik jokoet. Arrazoi guztiekin, eh? Bere nahi dituen justifikazio guztiekin, baina. Badago beste ideia bat oso interesgarria dena, uste dut Arkaitzek aipatzen duela liburuan zehar, berak uste duela ezin dela izan elebiduna erdi eta erdi. Eta ez duela uste izan daitekela bat itzultzaile idazle erdi eta erdi. Batez ere, beraiek dira erdi eta erdi diren itzultzaile idazle, itzuli izan dituzulako, zenbait lan, baina elebiduna ezin da izan erdi eta erdi. Konplikatua iruditzen zait. Iruditzen zait beti azkenean badagoela izan zaitezke tarteka, eduki dezakezu impresioa elebiduna zarela fifty-fifty, baina momentu bat iristen da hizkuntza bat gailentzen dena nere ustez. Eta hor dago behar bada euskeraren arazoa ere, edo gu idazleon arazoa baita ere, momentu batean gu hasten garelarik geure liburuak itzultzen. Ze, gauza bat, itzultzaileari zor zaizkion gauza askoren artean bat da jatorrizko obra ez dela existitzen itzulpena dagoen arte, ez? Hau da, kuadro bat originala da norbaitek falsifikatzen duenean, edo norbaitek kopia egiten duenean. Bitartean ez da originala, da. Baina ja norbaitek kopiatzen badu, argazki bat ateratzen badio, edo falsifikatzen badu, ja kuadro hori bihurtzen da jatorrizkoa eta besteak ez. Eta itzulpenekin antzeko zerbait gertatzen da. Hau da, liburu bat jatorrizko bertsioa ez da. Liburu bat jatorrizko bertsioa egiten du itzultzaileak. Itzulpena dagoenean, esan dezakezu, hau itzulpena da eta hau jatorrizkoa. Orduan, gure arazoa zein da? Arazoa edo, bueno, edo arriskua, edo joera, edo izan daiteke momentu batean, pentsatzea ja badakizu liburu hau argitaratuko duzu 2015ean euskeraz, eta 2016an gaztelaniaz. Ez? Eta behar bada zer horrek itzuliko duzu ez dagoelako dirurik itzultzeko. Eta orduan, itzultzen duzun bitartean aldaketak egiten dituzu. Eta hurrengo liburua idazten duzunean, kontzientzia hori eta aurreko liburuan egin zenituen aldaketak gogoan dituzulako, zenbait gauza idazten dituzu edo ez. Zenbait arazo saihesten dituzu edo ez. Zenbait gozamen ukatzen dizkiozu zeure buruari zaila direlako itzultzeko. Eta zuk etorkizunean egingo duzun lan hori aurreztu nahi diozulako. Bueno, orain ari naiz formulatzen, baina hau dena oso modu sibilinoan buruan txerta daiteke, eta modu inkontziente batean garatu, eta momentu batean, euskerazko jatorrizkoa pobretu. Edo esan dezakezu, euskarazko hartu, badaude tesiak, ja, hasi dira tesiak egiten konparatibak, ez? Euskarazkoa eta gero gaztelaniazkoa, ze aldaketa egin ditu autoreak? Autoitzultzaileen kasuan adibidez, ez? Eta ez ote da euskarazkoa prototipo bat. Renault Megana atera aurretik, egiten dugu prototipo bat, eta gero publiko zabal hegemonikoari hedatzeko produktu komertziala, ez? Bueno, hor ere badago zera hori, ez? Ni hor ikuspuntu horrekin ez dit esango, ez dakit oso ondo ulertzen diat ikuspuntu hori, baina ni nere kasuan, zerak, iruditzen zaitek egon litekela arrisku handi bat, nik euskarazko testuan aurkitzen ditudan arazoak eta benetako arazoak direnak eta bat, nola gero gaztelaniaz itzulpen egingo dudan, han arazo horiek ez dituen gaztelaniak, orduan han konponduko ditut arazoak eta egingo dut testuan, euskarazkoan, bueno, azkenean arazoa ez da neurri batean nerea, hizkuntzarena berea ere bada, eta zera. Eta orduan, diziplina hori arazoa dagoen tokian erantzun bat bilatzeko hiri hizkuntzan berean, bilatzeko ahalegin hori nolabait ez den lausotzen. Ez ote den lausotzen edo ez ote dagoen arriskua lausotzeko ahalegin hori. Eta orduan, zerak, originalaren kopia ez dela hain kopia ere, askotan. Eta kopia nolabait esan dezagun hobetua gertatzen dela. Gerta litekeela eta gertatu izan dela behin baino gehiagotan. Orduan, nik ikusten diodan arazorik importantena hori dek. Eta, claro, hori nola, nik dudarik ez diat, gurea bezalako hizkuntzetan hori gertatuko dela eta gertatzen segituko duela horrek, ez? Baina, bestean ere pentsatzea eta hausnartzea interesatzen zaidan kontu badek, ez? Demagun, gure lanak ez direla itzuliko. Eta orduan, zorroztasuna bilatu behar dugula, esan nahi dugunaren eta adierazi nahi dugunaren zorroztasunak gure hizkuntzan bakarrikan izango duela adierazpen bakarra, eta nik hori esan nahi dudala. Eta ez dudala biderik aurkitzen hori esateko, baina hori esan nahi dudala. Eta jakinaren gainean, nik esaten ez baldin badut, inork ez duela esango. Eta claro, ze gertatzen da? Irudipena diat, justu momentu horietan sentitzen dela bat bere hizkuntzaren sortzaile. Bere hizkuntzarena ez, idazten ari dan testuarena eta hor kontatzen ari den historiarena eta bar edo hor idazten ari dan poemarena. Baizik eta hor momentu horietan sentitzen dela, hombre, hau ez dik inork orain arte esan. Eta hori itzultzaileei 8.000 aldiz gertatu zaizue, hau euskeraz ez da sekula santan esan, baina nik esan egin behar dut. Baina guri ez zaigu interesatzen, guri aldrebes interesatzen zaigu. Bai, baina esan nahi dut, baina esaten duzu, eta ekartzen duzute euskerara hain zuzen ere, ez zegoena ekartzen duzu, Bai. Claro, hor ja, ia psikoanalisiaren terrenoan sartzen gara, baina Italo Calvinok esaten bazuen liburu bat irakurtzeko modurik onena, liburu hori bera itzultzea dela. Esan genezake hori aplikatuz, nor bere burua irakurtzeko modurik onena, nor bere burua itzultzea dela. Baita ere, ez? Pixkat kontra eginez, eta, baina ados nago, Anduk esaten duenarekin. Nik uste dut hor bere postura hortan sortzen duela azken idazleak, ez? Bai, baina itzultzaile batentzat hori problema bat da. Itzultzaileak nahiko luke hori guztia lehen esana izatea, berak, bide beretik segi ahal izateko. Baina, bueno, dena dela, dena dela. Batzuk, nahi baduzute hemen denon artean, a ber, asmatzen dugun, baina. No, gero psikoanalisi ariketa horretan, polonierara itzultzen baldin baditeke lana ezingo dek hori egin, baina nik ezagutzen dituken hizkuntzetara egiterakoan eta itzultzailearekin harremane bat nik suerte handia diat, zerak, gaztelaniara itzultzereko garaian, bai itzultzen didanarekin, suerte handia Jesukriston diskusioak izateko. Eta askotan elkarrekin haserretzeko ere bai, ez dakit esan hau eta ez dakit zer, eta bai, baina hemen ez zeok hori, eta nik esan erekin hori, eta, bueno, dek azkenean hire buruarekin egiten ditugun lanak, edo beste batekin. Eta beste batekin egiten danean, eta bestea hi baino egoskorragoa baldin bada. Orduan, ba oso debate polita sortzen du. Eta horregatik jarri zidan behin berak izena Marqués de Purustas. Itzulpenetatik. Nola itzuliko zenukete gaztelaniara, Marqués de Purrustas? Oinoar bat jarri beharko litzateke, ez? Bueno, norbaitek galdera bat egin nahi badu, hau da azken aukera, eh? Azken aukera. Ez dut ikusten, ez? Ba, nik egingo dizuet galdera. Stephen Hawkingekin hasi gara eta Stephen Hawkingekin amaituko dugu. Demagun, Stephen Hawking okertu egin dela. Eta 100 urte barru ez, 20 urte barru desagertuko dela lurra. Zer egingo zenukete? Koro. Festa. Itzultzen ez nintzake ibiliko. Ah, ez? Ez. Beste... Festa, oso ondo. Errepublika garaian baziran almazen handi batzuk Eibarren. Zutabe batean kontatu nuen, baziran almazen handi batzuk errekak, ondoa jo zuten, erreka jo zuten almazen haiek. Eta nagusiak, negarrez hasi beharrean, bere bezero guztiak gonbidatu zituen, eta baita ere Eibarko bandan municipala eraman zuen, eta erderaz bota zuen esaldia, de reventar kexako musika. Beraz, itzultzaile eta idazleen zareten aldetik zer egin beharko zenukete jai horretan, musika eraman, ez? Ba, ni jaia ez nuke itzultzaile jaia egingo. Ah, ez? Ez. Ez dizut kontatuko. Bueno, hona etorri gara sekretua kontatzera, eh? Ez, ez. Bai. Ez, Bueno. itzultzailea jende bigarren mailakoa, zozoa eta horrelakoa gara. Orduan, eraman beharko zenituzke poetak, idazleak, Bai, poetaren bat edo, ez, musikariak, bat. eraman beharko zenituzke. Horrelakoak. Hori, ondo. Horrelakoak. Bueno, ba, 100 urte barru ez dakigun zer gertatuko den, ez garelako seguruen hemen egongo, ba, eskerrik asko etortzagatik, eta plazer bat izan da, konpartitzea momentu hauek eta liburua irakurtzea. Ia zer onik ateratzen dugun hemendik. Eskerrik asko zuei.